Zure seme-alabak non matrikulatu ez dakizula zabiltza? Egape ikastolan nork bere lekua aurkitu dezake gure hizkuntzaren euskeraren babesean. Duela mende erdi ekin genion hezkuntza guztion eskura ipintzeari, eta oraindik ere irakaskuntza publikoaren erreferente izaten jarraitzen dugu. 11 errealitateren bateragunea da gure ikastola, eta aniztasun horretatik ikasten eta irakasten jarraitu nahi dugu. Hezkuntza eredu eguneratua dugu gurean, eta ikasleen premiei erantzuteko adinako teknologia zorniturik gaude. Arbela elektronikoak, eki proiektua, ordenagailu eramangarriak, 3 dimentsioko inprimagailuak eta beste hainbat baliabide ditugu gure instalazioetan. Gutxinaka elkarrekin hazten goaz ikasleak, irakasleak eta gurasoak. Berdinengatik jasoz, ikasleak dira beren ibilbidearen egile eta hezitzaileak dituzte bidelagun. Haurren eta nerabeen gaitasunak zein ahalmenak ditugu abiapuntu. Gure irakasleen egapean egongo dira oinez ibiltzen hasten direnetik, ingurua kritikotasunez ikusten, ikasten dutenera arte. Urnietaren garapenaren lekuko izaten jarraitu nahi dugu. Hautatu Euskal Eskola Publikoa. Hautatu Egape ikastola.